Hane, martxan gabe. Bai, Bigarrengo platerakin, ez da? Bai. Hori, ikusten dut, oliaskoa izango dela, Bai. gaurko bigarrengo platera. Oiaskoa teriyaki saltxan, ingo dugu. Hori da, saltza hori egiteko osagaiak esango dizkizuet. Azukrea, mirina, arroz ospina, soia, xakea, oliasko bularrak, basmati arroza. Listo. Listo. Bueno, lehenengo basmati arroza hornigarri bezala. Hori da. Bai, hola, laguntzeko, Bai, laguntzeko. Orduan hori hasiko gea egosten, eta horrela ja... Ze arroza aukeratu ez? Basmatia. Bai, hori da. Eta... Ura bai, irakiten, da laxe. Ur desenten jarri beti. Desente. Bai. Baina hornigai bezala denez, bai. Zenbat kutxareka botako izkot? 3 batekin nahikoa. Hori zen. Bai. Hori, ez dela, kantidade desente ikusten nuen da. Bai. Hori hau arroza zona. Bai, niri ikera erreustan zait, oso... Luxia da, oso polita da. Azkar egosten den arroz bat baita ere. Bai, egun gaina gure artean arroza neurri hau luxia eta asko gustatzen da, Bai. Oso solteak gehitzen da baita ere. Hori da. Honen jatorria da India eta Pakistan baita ere. Bai, hori da. Gero biltzen dute Himalaiako Magal hortan bai, berezia da, hori da. Usaiare, bai, oso goxoa gaitzen da. Hori da. Bueno, eta soia saltxa honekin inbar duguna da, pixka bat egosi. Hori da. Hortaz jarriko dugu... Zua martxan? Bai. Azukria? Azukrea hori da. Jarriko dugu. Bai. Jarriko dugu baita ere... Xake pixkatekin? Xakea. Igual pixkat... Beru egize onzua... Bai, igual pixkat jetxi. Hori da. Hori jetxi eta? Bale, ez da. Hori da. Suabe. Hori da. Gaur, japones ikutu bat emango diogu? Bai, saltxa hau japones jatorria dauka. Ez badezute, gauza hauek gaur egun lortu ditzazkegu, badaudelako, denda bereziak. Mirina dira nahi ezta? Bai, mirina eta baita ere xakea. Hori da. Baita ere aldatu dezkagu. Mirina, ozpina esan dezu dela, arroz ozpina da. Baina ozpin normala erabilitzeko. Sagar ozpina ere erabili dezakezu. Eta xakearen ordez, ardo txuria ere, lehor bat, bai? Orain erabiltzen den... Eta ez dago arazorik. Eta soia saltxa, nik uste detia mundu guztiak. Bai, ja, gaur egun etxe askotan. Hortaz, horrek. Horan ikusi dezue, xake pixkat, eta mirina, bai, arroz ospina, eta azukrea. Eta hori jarriko dugu, zuk gozotan. Bai. Eta gozua zer da, zuestian xoabe-xoabe? Erdi, bai, hori da, eta xoabe-xoabe, hori da. Pixkat nastu. Gozoa ezango zen, azukrea makilako ez da? Baita, hori da. Hau da, japonez ikutu nahi izan ezko eman. Eta bestela, esan da bezala, guk erabiltzen dugu nitxian, ospina arrunta. Bai, eta hala ere geldituko da japonez ikutuarekin, zerren nasketak egiten dio puntu hori. Bai. Eta egingo duguna da, hau pixkat azukrea hor nastu deila, eta gero egingo dugu oiaskoa moztu, eta saltxa hontan beratzen jarri. Beratzen? Mazeratzen. Bai, hori da. Ondo. Egingo dugu mazeratu. Bai. Guk gutxi mazeratuko dugu, eta nahikoa izango da. Gehiago gustatzen balin bazaizue, zapore fuertegoak gustoko dituzulako, hori da, gehiago utzi. Baina pixkanako hitzeko, hobeto da denbora gutxi jo. Jo oso zaleak bihurtzen marin mazazte, orduan, denbora gehiago utzi. Beti dena pixkanaka. Hori da, erki. Jetxi hori, ez da? Hori da. Eta mazeratzen duzu, beruan, egozi eta ostu eta nola hori? Nik beroan epelen iten dut, azkarrago hartzen dulako zaporea. Eta gaina azkarrago ingo duzute. Baina mazerazioak bai egie da, batez ere oliokin eta hotzean iten diela. Bai, ez gehien bat jegozingo zaulako. Bai, hori da. Pixkat utzi behar dugu, bol batea aterako dugu, eta hor bertan ingo da pixkat epeldu. Erki ba. Ordu nahi badezu hori ja, botaiazu hor, zenola epeltzen junga. Bai, hori inbar da, irakin dana batin, hori da, eta listo. Zaurtu eta listo. Urtu deia, hori da. Eta hon moztuko duzu, hori ba, zati luxe batzutan, pixkate baita. Eta hotxe barruan sartu? Bai, sartu. Horrelaxe. Eta hori beratzen utziko dugu, eta bitartean arroza beidatuko dugu, pixkat. Igual, hori da. Pixka falta du, Bai, pixka. Hau egozu bitartien hori ingo da, Horri pixkat moitu ingo dio. Hori da. Eta utziko dugu pixka mazeratzen. Hori da. Eta arroza bukatzen utzi. Bukatzen, 12 minutoiek pasa arte. Badak izo, bere ala gatoz.
Zartagia berua. Oso ondo. Hori engo dugu, baina lehenengo arroza aterako dugu. Arroza binda dau, Bai, eta hola behar du. Minutu, bai. Basmatik nahiko du. Bai, ondo, horrela behar du. Gehiegi inezkio baita, hori hori da. Arki ba. Hori pasa, eta gero urotzetan. Beti ere, pixkat. Bai, mosteko, ez da? Bai, eta sueltogo geratzeko. Arki ba. Hor, kontuz ez, zartaian martxan dara zuen. Nahi badezu, hau, ordu, nahi bar deuna da, oiaskoa pixka bat, horrea, atera, likidotatika, baina gero, nasketa hau erabilingo dugu baita. Vale. Gero, soia saltxa, nik asko erabiltzen dut, gatza nola asko daukan, gatzik gabe, eta bertan. Orduan ikusten duzu, hori hor. Eta ingo duguna da, bai. Baina ja, Usaia berezia, Bai, oso berezia. Ematen Japonen gaudela, ez da? Pixkat. Hori da, baina ez hemen txorienen, nur, eta Miramon gainean, Donostian. Eta orduan, hau utzi behar dezu baita, pixka bat, likidoa, murrizten, hori da, hori da, hitza hori xuen. Eta bitartean nahi badezute, kontu kontari biliko gea, hemen adibidez, hori da, zer ekarri dezu apaintzeko? Bueno, apaintzeko jarriko diogu, basmati arroza alde batean, eta japones estilo hontan sartuta, beti lineak, eta badakizue japonesak beti oso ondo txukuntzen dutela, eta presentatzen dutela, aurkezten dutela platera. Orduan jarriko dugu hemen arroz pixka bat, hemen oiaskoa, Bai, eta jarriko dizkiogu barazkiekin egindako patata antzeko hori, deshidratatuta, eta gero pixka frigituta daude, bai, erremolatxa, arbia eta zanahoriakin egindakoa. Oie, kuretan enpinezko geho berriz iten dira bihundu, baina kaso honetan kurruskatuta. Hori nahi dugu, kontraste hori bilatzen dugu. Eta hemen da hau izango litzake azenarioa, txurilla izango litzake arbia, eta gorrilla erremolatxa. Hori da, erremolatxa. Erki ba. Eta, bueno, hor ondoan dauzkaunak dira... Gaztainak. Gaztainak. Hori baita deshidratatutako gaztainak dira. Ekarri ditut, araman festak izaten dira nahiko garrantzitsuak. Herriko festak, San Martinetan. San Martinetan. Azaron dira. Amaika. San Martin, bai. Bezperan egiten da festa handi bat gaztainan inguruan. Bera. Herriko guztiak, astebete lehenago, gehitzen gea herriko herritarrak, eta gaztina 200 kilo koskatu egiten ditugu, eskuz denon arten. Trikitisa pixka jartzen dugu, eta antxe koskatzen ibiltzen gea. Eta gero, San Martin bezperan, kanpoko jendentzako, iten dana da gaztina erre. Bai, eta gaztainak zeharama bertakoak izaten dira, kanpotikan ekarrita? Normalean, ia kanpotikan ekartzen dira. Asko behar dituzu, 200 kilo asko dira. Goi herriko jende pilo bat inguratzen da hortako. Bai. Hau ikusten duzu, hortxe dijo, eta haida pixkate azukrea iten duna da. Eta kaskatu izaten zu bere kanpoko azal horrekin etortzen dialako? Koskatu inbardia. Koskatu, hori da, bai. Hori da, koskatu inbardia. Bai, mutur bakendu, hori, perfecto. Herriko jendea juntatzen ga hortarako. Ze, arama da... Azaroen, amaikan orduan, ara... Amaikan ez, amaika da San Martin, bezperan egiten da. Bezperan. Azaroen amarrean egiten da. Inguratu nahi dezuen guztiak, oraindik urrun gelditzen da, baino... Eta ze izaten da, egun osoko festa bat? Gau partean egiten da. Atxaldean, bai. Afari merienda itxeko osona. Gaztina, emate itxeu, eta ardoare bai. Eta saardoare bai. Saardoare bai, ematen deu. Kompleto gaur tastatzeko. Bueno, hau, listo. Hau ikusten dezu, nola azukrea aidan karamelizatzen. Eta hori da, platerronen grazi puntue baitare. Hori da. Orduan hau listo daukeu, eta orain ningo dugu, apaindu. Arroza. Jarri. Gaur, arroza hornigai bezala. Hori da. Baina basmati arroza hau, kurrilla entzakore, bai, oso ona. Aproposa. Bai. Eta kurria ze ona. Hori da, 10-11 minututan, en su punto esaten da bezala. Hori da. Bueno. Hori da. Karamelizatuta, ez da? Bai. Eske nire kozozalean naiz ba. Bai. Bueno, honi kontrastea egiteko eta baita ere haziak ere berezea daukatelako, sesamo beltza botako diogu. Sesamoak dauka kaltzio asko. Bueno, hola xogotako diogu pixkat. Arroza baina? Bai, pixkat egiteko kontrastea. Ez dela honek landu diozu, bai? Ez hola xe. Horla. Hain pote politeak ari nahi zinuen, da, klaroan. Karo, hain zaie. Bihatzak sartzen ez. Hori da? Eta jarriko izkiogu fruituak, deshidratatutakoak. Barazkitxoak, adibidez. Hori da, kurruska. Horrela. Hori da. Eta tekstura pixkat diferente ingo diogu.
hauek etxean indaizke, baina baita erosi daizke, eta Nik oso uste dut komodoa da, erosti errexena. Bai, hobena. Bai. Berta junda, erosi Eta listo, hori da. Bai. Eta listo, plater japoniar Ikutuarekin, hori da. Eta dastatzeko, bai. hemengo ikutua Hernaniti dator, Rufino. Azkarregi auzotik, bai. Akarregi auzotikan, bai. Eskubinak Rufinori? Bai, Rufinori ez, Javierri, Javier. Javier eskuminak, bai. Vale. Aramako Pentsate Rufinore norbait izango zela, baina, bueno... Norbait izango zan, Osaban bat edo akaso. Hori da, baina, bueno, Javierri emendikan korontzia. Hori da. Zagardo erabiltzen duzu, ez? Bai, guk hau erabiltzen dugu. Hori da. Zaleak gea eta gustoko dugu. Así que... Vale, gure xefaren azken ukituak ezal, eta dastatuko dugu ikusten duten ez hemen palilluakin, ezta? Ba, pixkatola. Asmatuko du bilon artean. Hori da. Gure xefaren azken ukitua, basmati arroza uretan egozi. Azukrea, arroz ospina, teriyaki saltza eta soia irakin, eta oilaizko bularrak zatituta gehitu, guztia beratzen utzi. Arroz egozia ur hotzetan pasa eta xukatu. Oilaizko zatiak bere saltzan salteatu. Basmati arrozari sesamo beltza gainetik bota, eta barazki deshidratatuekin apaindu. Dastatzeko prest. Zanda bezala palilloekin. Ja asmatzen deun. Ni nahi zuzona. Bai. Dastatu eta listo. Onda. Hoi izan bar da, bai. Bueno, asmatuko dugu. Dastatzeko lanean, ondo. Nahiko. Ba, bera, oilasko bularra egiteko beste ikutu bat. Karamelizatun puntu ematen dio, teriyaki saltzak eta, Eta orain, deshidratatutako barazkiak, ez da errexe esaten, Ez. Ze ikutu ematen dio, Ez berdin. Oia, zuk ere dastatu nahi zuzati bat palilloakin? Ni, Bai, habilidadia. Bueno, zeo, ingo deu, zeo. Eta bitartean, Rufino zagarduan, dastatuko dugu. Zuri gustatzen zazu buelta ematia, ez da? Neri bai. Nere atxona Bernardinok ikusiko banun, ez ziten utziko, baino garaiak aldatu itxeia eta... Hori da. Bitartean, irekitzen duen bitartean gogoratu guztioi, gure webgunean nola den, eta badakizue, gure ataria, nahieran, txorien ezaioan, klikatu eta bertan gauden. Gaurko errezetakin eta aurreko astetakoakin ere bai. Eta QR, lauki txiki horretan, klikatu ezkeo, zuzenean dituzue gure errezetak. Kantitate eta guzti. Hori. Ale, txotx. Txotx. Jarra da. Hola, bai. Ze ondo sartzen da, hau janezkeo. Zuke dastatu zazu, Nik pixka? bai, Zuke holaxe. Hori da, bideoak. Gaurkoatik bagoaz. Arki pasadu, ez da? Bai, pili, bai. Bai, ez da, egia. Azkoik ez du bihar guikondo pasatzeko. Hori da, bihar ordu berdinean zuen zai, bale? Aio. Agur.